Espainak rock taldearen disko berritik jaso dugun aurrerapen kantu bat. Hau dena aldatu nahi nuke. Jateko ordua, Politori. Serio? Zaborrarekin jarri nahi duzu martxan DeLoreana? Lasai, etorkizunean energia nuklearra barregarri utziko du honek. Erregai definitibo asmatu dut. Komposta! Ea dok, zer urte, 2000 edo? Garaiko txeari egin diotena ikusita. Nik uste, independentzia 2015 edo lortuko dugula. Jesus, dok, ez dugu ordurako lortuko ba. Goazen ba! Horazkari askatu! Lortu dugu, Makin! Dok, begira horri! Zer du ba? Zer ez iruditu zait. Begira, goazen taberna horretara. Enbido. Bozkaia! Euki, ze koño egin zuten. Eta klasikoen errepasoan, ertzainak izan dugu. Abesti historikoa benetan. Jarri dazu napar bihar bat, mesedez. Napar zer? Venga, Makin, alaitarpegi hori. Ni... Ostia! Gaur alda, urriako 21. Bai, etorkizuna... Zorion txual naiz. Gora, apa! Esaidazu, 2015 gaude. Independienteak gara ez da? Tira, ez. Kapitalismoa garaitu dugu. Berlingo arresi erori zenetik larri gabiltz. Jaurlaritza? Presoak? Hernani sikiera? Hori bai, Hernani bai. Aber, Makin, zuri entzunda, badirudi hemen ez dela ezer aldatu. Inoiz baina udaletxe gehiagotan gaude. Beno bai. Gipuzkoa galdu genuen azkenengoetan, baina Nafarroan UPN kanporatu dugu. San Ferminetan ikurrina udaleko balkoian. Gainera borroka askotan aurreratu dugu. Behingoz hasi gara feminismoa baloratzen. Eta koalizio bat daukagu. Eta aurrera egiteko proposamenik ez da falta. Gora, apa! Oraindik txosten gintzen? Ze panorama. Bazen, Makin, denboran aurrerako egin barko dugu. Aizu, ni zertan nabil? Urteekin Felipe Gonzálezekin maite mindu zinen. Eta geroztik Tertuliano. Zer? Erraustegia soluzio onena da. Goazen, Dok! Rengoan, hartuko dugu. Dok, ez dugu nahiko erregai. Kaka, bilanoa. Eta aurrera egiteko proposamenik ez da falta. Bai, hori da. Dok, honek balio aldu. Bai, funtzionatuko du. Ondo, Makin! Hazen pelotazoa! Baina ze urtera goaz, Dok! Nire kalkuloen arabera, ez gaude urrun!